nori nor, hau da nik zuri rapa. Eta bukatzeko musika kontuak badakizu ohitura honi ez digula hutsik egiten, eta Ixa plataforman badok.eusen begira jarrita, alaxe dio Mia Zorrotz makila eskuan, hau ez da nork nori nor, hau da nik zuri rapa. Ez da ez gure alderik indartsuena, boteretsuena rapeatzea, baina argi behin hasi ezkero arrasto hautziko genukeela. Oraingo honetan gizon festa txiki bat lasai maite zatuztegu, besteak beste Zigor Dizeta, Odei, Mezielek Rep, euskal rapa, euskaraz, Euskal Herritik, Euskal Herrira eta zergatik ez mundu zabalera. Makilarekin utziko zaituztegu, ez egurtzeko, baizik eta aginte makilarekin, bihar ere bueltan izango gaituzue, eta zuek ere hor bestalanik. Ez nauk artista, zero metodo, aurrena naiz tximista, gero sekolo, sartu jelau txoro, zure festan rapero, etzen uten euskera espero, pero sekolo. No es oro, distiratzeun oro, ikusi ze garbi da on zerraldo, inor ez da ota fosil bat izatetik salbu, bizitza honen hasiera barakaldo, inor kulertze aldo, heldu makila, pasaiak peta delba, hartzaiak eta zenbat, sasi letra boso, zazan lesoban, zuen eskukitzek, baino nik base hontan, zikin eskupitzek, begikikitzek, irea baidala geto mentala, zuzai esakabanatuta bizi gehala, hau da erdigunetik ateatakon ikasteana, euskera garbina ibiltzez dana. Batzuk ez dena du fati, ez dena lurtzate, bai ez du nari eta ez dena du bati, ez dena lupaki baina eskemak du dati, ama euskaldun berria aita Estremadurati, eta aizu, atzeko atea ez da aizu, baleko txaleko hori ez duzen naizu, ez naizu, gure arteko autarteko kaleko maketoren seme euskaraz ari zaizu. Etxeko maian ikuturik, garaian itxuturik, usaia bihurturik. Hemen ez da zirkulurik, ez dut nahi amari eman gabeko titulurik zehazka. Lehen bazka, aska, izan zen mintzatzen asita ezin aska. Arraska, kan, arrastaka, arrakasta, utzi hizkuntza libre itzaka irera doazta. Udei zor pitxaka, txipitxapa, menbilen hor atze itiraka, hor atzetik biraka. Hau ez da nori nor, hau da nik zuri rapa. Gure armada hitza. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max Barne hilean 59 € ordainduta. Kontratatu 17 dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Espainiako parlamentuak atzon hartu zuen Nafarroak trafiko eskumena berreskuratu ahal izatea. Kongresuko alderdi politiko gehienek bozkatu duten neurri honen alde PP eta Vox izan ezik. 1992 eta 1962an kendu zion Frankok Nafarroari trafikoa kontrolatzeko ahalmena. Albiste berria dugu HTaren inguruan. Gipuzkoako batzar nagusiek ebazpen bat onartu dute HTaren lotunea Euskal Autonomia Erkidegoaren eta Nafarroaren artean ezkio itsasotik egitea defendatzeko Gasteiztik igaroko litzatekeen beste aukeraren aurrean. EAJaren, PSeren eta PPren aldeko botoekin onartu da. Milaka lagun batu dira Katalunian diada eguneko manifestazioetan. 2016an bezala dezentralizatua izan da urtengo ospakizuna. Hainbat manifestazio egin dituzte arratsaldean Bartzelonan, Gironan edota Tarragonan besteak beste. Euskal Herriko alderdiek aurten ere babesa adierazi diote Kataluniako herriari. EAJ eta EH Bildu Rafael Casanovaren omenezko monumentuaren aurrean egindako lore eskaintzan ordezkatuta egon dira diadagunean. Gure alkartasuna erakustera etorri gara Juntzen lagunekin eta gu beti egongo gara Kataluniak bere erabakiak hartu dagia zan askatasun osoz
gure herriarentzako, gure aberriarentzako, euskadirentzako gura dugun legez. Badakigu sufrimendu handiko garaiak izan direla, badakigu independentismoaren jasarpenetik eratorritako ondorioak zeintzuk izan diren, eta honen aurrean gure elkartasun eta sinpatia guztia erakutsi nahi izan diegu, orain arte erakutsi dugun moduan. Badakigu zeintzuk izango diran oztopoak, badakigu zeintzuk diran zailtasunak, eta horren aurrean tokatzen jakurra da indarrak batu eta aurrera egin, ez dago besterik. Gabon dakizuela guztioi, festa giroan murgilduta izan da gaur ordizia. Izan ere, urtero euskal jaiak direla eta ospatzen den azoka berezia izan da gaur protagonista. Bertan, hainbat animalia, fruta eta barazki ikusi eta erosteko aukera izan dute bertaratu diren herritarrek. Lehiak eta ugari ere ospatu dira eta esaterako Lalez gaztandegiak eskuratu du ordiziako gazta txapelketako sari nagusia. Gaurko eguna, azoka eguna da, ohiko azoka ere, nuke aztu nahi. Asteazkenero egiten den azokan, baserritarrek, esango dugu bere posturik onena jartzen dutela gaurko egunean, saiatzen dira, atontzen, txukuntzen, dena polit jartzen, eta, beraien onena ematen, ez? Orduan, gaur bai da pixka, euskal jaiak dira, gure tradizioari usten diogu, baina gure sustraiei ere bai, ez? Eta bada, erakusleioa aparta, orokorren Gipuzkoako lehen sektorea, nekazaritza, abeltzaintzaren onena erakusteko ez. Nazioartean gaur gaualdean izan da Kamala Harris eta Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidente hautagaien arteko lehen debatea. ABC Newsen gauzatu da hizketaldia. Bertan Trumpek gezur hori plazaratu ditu migratzaile edota abortuaren inguruan besteak beste. Inkesta gehienek Harris jo dute lehia honetako irabazletzat. Ongetorri guztioi, Nafarroako gobernua trafikoa kudeatzeko ahalmena berreskuratzeko azken txanpan da. Atzo bozkatu zuen Espainiako Kongresuak eskumen horren onarpena. Ia alderdi guztiek eman zuten baiezkoa, Popularrek eta Voxek izan ezik. Espainiako Kongresuak baimendu du foru hobekuntzan egin behar zen aldaketa egitea eta modu argian jasotzea trafiko eskumena Nafarroako gobernuari kudeatzea dagokiola. Eskumen historiko hori 1972an kendu zion gobernu frankistak foru komunitateari eta gaur ia behin betiko urratsa eman du gorenaren eragozpenak eta eskuina blokeatzeko ahalegina konpontzeko. PPek eta Voxek baino ez dute aurka bozkatu. Guardia Zibila Nafarroako errepidetatik ateratzeko argudio politikoa erabilita. Trafiko eskumena berreskuratzeko pauso erabakigarria emango dugu gaur Kongresuan. Eta horri esker, Euskal Herria Bilduk Espainiako gobernuarekin lortutako akordioan egi bihurtuko da laster. Nafarroako erakundeek frankismoak ebatzitako eskumena berreskuratzea berri pozgarria da gure autogobernuan aurre egiteko. EAJko Aitor Estebanek pozez hartu du erabakia ere. Diciendo que no satisface que por fin Navarra pueda asumir esta competencia, que me satisface a mí personalmente recordando ese día en el Nafarro años de 2018. Eskualdaketak Sánchezen gobernua sostengatzen duten alderdien babesa izan du, eta oraingoan UPNek bat egin du horiekin. Erregionalistek PPren kritikak jasan behar izan dituzte azken egunotan, eta babesa eman diete gogoraraziz Guardia Zibila ez dela joan eta ez dutela iritzi zaldatu azken urteetan defendatu dutena. Edo nola ere azken aurreko urratsa da. Lorafnaren erreformak autogobernua arautzen duen foruaren hobekuntzaren legeak senatura joan beharko du orain. Eta han PPek bere gehien osoa baliatuko du prozesua moteltzeko. Popularrek konstituzionaltasun zalantzagarriko araudiaren erreforma bati esker, tramitazioa 2 hilabetez atzeratu dezakete. Nola nahi ere, eta goi ganberaren betoa gorabera, Kongresuak behin betiko onartu ahal izango du senatuaren itzulerako legea. Horrela, araua urte amaierarako onartuko litzateke.
Abiadura handiko trenak Nafarroa eta Gipuzkoa nondik lotuko dituen auzia bete-betean sartu da Gipuzkoako batzar nagusietan Elkarrekin Gipuzkoak aurkeztutako HTaz besteko tren sare baten aldeko ebazpen proposamen batekin. Ez da aurrera atera lurralde biak lotzeko sakana aharanaren apostua egiten zuen idatzia eta horren ordez EAJak, PSek eta PPek adostu dute Ezkioko lotunearen aldeko erdinbideko ebazpena onartzea. Gaiak eztabaida bizia sorrarazi du azken asteetan EAJaren barruan, baina PSren barruan ere azaleratu dira jarrera kontrajarriak HTaren ibilbidearen inguruan. Eusko Jaurlaritzak bere gain hartu zuen 2018an atxilotutako emakume bati jipoia eman izana egotzitako ertzainaren defentsa. Halaxe, baieztatu du aste honetan Bingen Zupiria Euskal Autonomia Erkidegoko segurtasun sailburuak. Josu Erkoreka sailburu ohiak esandakoa kontra esan duala Zupiriak. EAJko eta EH Bilduko ordezkaritzak Bartzelonan izan dira gaur urtero legez da Kataluniako egun nazionalaren harira Rafael Casanovaren eskulturaren aurrean egin ohi duten lore eskaintzan. Herrialde katalanei babesa agertzeko izan dira. EAJaren izenean Aitor Esteban Espainiako Kongresuko eleduna eta EH Bilduren izenean Idurre Bideguren EH Bilduko senataria besteak beste. Gure alkartasuna erakustera etorri gara Junsen lagunekin eta gu beti egongo gara Kataluniak bere erabakiak hartu dagia zan askatasun osoz gure herriarentzako, gure aberriarentzako, euskadirentzako gura dugun legez. Gure babes eta elkartasun zintzoena adierazi nahi diegu gure lagun eta lankide katalanei. Badakigu sufrimendu handiko garaiak izan direla, badakigu independentismoaren jasarpenetik eratorritako ondorioak zeintzuk izan diren, eta honen aurrean gure elkartasun eta simpatia guztia erakutsi nahi izan diegu, orain arte erakutsi dugun moduan. Badira jada 59 urte txiki eta otagi fusilatu zituztela, hori dela eta omenaldi antolatu du Sortu Azpeitian. Ekitaldia datorren irailaren 29an gauzatuko da Soreasu antzokian.
Astearte honetan jazo da Baiona Mikel Torre euskaltzalearen aurkako bigarren epaiketa saioa. Auzia Ipar Euskal Herrian frantsesez idatziriko hainbat kartel kendu eta margoketa bat egitegatik ireki zitzaion. Euskaraz hitz egiteko eskubidea ezeztatu zion epaileak Torreri, baita 2.000 euroko isuna ezarri ere. Gorka Torreren aurkako bigarren epaiketa izan da astearte honetan Baionako auzitegian. Subprefeturaren normetan geldi euskara zapaltzea zioen margoketa bat egiteagatik eta herribiltza kolektiboarekin errepidetan euskarak jasaten duen bazterketa salatzeko buruturiko ekintza batengatik epaitu dute. Zehazki, Nafarroa bereko hainbat herritan frantsesez idatziak zeuden bide seinaleak kendu eta Portugaleten Bizkaia zubian utzi zituen herribiltzak 2023ko otsailaren 24an euskara bigarren mailako hizkuntza bezala tratatu eta gure hizkuntza hiltzen duten seinaleak hain zuzen ere. Martxoan izan zuen epaiketan bezala, epaiak ez dio euskaraz hitz egiten utzi eta Torrek gelatik alde egin du auzia hasi eta 20 minutu ingurura. Bai, argi da eta gaur egun hemen euskaldunok pairatzen dugun legalitatea euskararen kontrakoa dela eta legalitate horretan euskal hiztunen kopurua beti txipiagoa izango dela eta beraz ez dugu onartu behar legalitate hori, intsumisio jarrera bat ukan behar dugu legalitate horren aintzinean eta euskaldunok Euskal Herrian euskaraz bizitzeko eskubide osoa dugula aldarrikatu behar dugu. Fiskalak 2.000 euroko isuna eskatu du Torrerentzat, zehazki 1.500 eurokoa eskatu du ondasun publikoetan kalteak eragiteagatik, diru kopuru horretatik 500 ordaintzeko beharrik gabe eta beste 500 euro atzmarkak emateari uko egiteagatik. Azkenean, epaileak 2.000 euroko isuna ezartzeko agindu du, horietatik 500 gibelapenarekin, gainera beste 1.268 euro ordaindu beharko dizkio Pirineo Atlantikoen Departamentuko Kontseiluari eragindako kalte materialengatik. Egun garrantzitsua izan da gaur Ordizian, Ordiziako Euskal Jaietako azoka berezia izan baita, bertan izan da aurtengo ekitaldien berri emateko Udane Arbeolan kidea. Irailaren 7an hasi eta 15 arte Euskal Jaiak ospatzen ari dira Ordizian. Aurreko urteetan bezala egitaraua oparo ari da izaten, baina egunik bereziena asteazkenekoa, azoka bereziarekin. Euskal Jaiak dira, gure tradizioari usten diogu, baina gure sustraiei ere bai, ez? Eta bada, erakusleio aparta, orokorren Gipuzkoako lehen sektorea, nekazaritza, abeltzaintzaren, onena erakusteko, ez? Goiz osoan zeharrera guztietako lehiaketak eta erakusketak antolatu dira. Fruitu eta barazki lehiaketa, Euskal Oioaren lehiaketa erakusketak, Gipuzkoako Pirineo arrazako behiazinda lehiaketa eta plaza nagusian astero posta jartzen duten baserritarren aipamen berezia. Simon Pedro Aizpuru Errezilgo sagarreko izlarekin izan gara 3. postua irabazi du. Aurtengo guztan nola joan den esan digu. Lora asko eguntzan baino errezila bintzak utzi xamar. Gorrik eta bide xente baino errezila gutxi. Era berean alaz nintxauspe fruitu eta barazkiko izleak esan digu urte zaila izaten ari dela. Aurtengo guzta egia esan nahiko pixka zaila izaten nahi da, batez ere barazkitan da pixka zaila izaten nahi da, udaberria arraro xamarra egin du, uztailene batzutan kasik ematezun martxua zala, eta udarako produktua nahi dugu jende guztiek, normala danez, oen hori berdalako, baina udarako produktua dantzako, kalabazinak gure kasuen normalian gauza bat asko ematen duna dela, kostatzen nahi zaio lore arrasko, baina eme gutxi, eta emeak hartzeu azkenian frutua, eta horren pixka aida izaten, pixka zaila egia esan. Ordiziako asteroko azoka jende ugari erakarri ohi du, azoka berezi honek are gehiago. Gaur euki eta aukera lehenengo aldizola aspaldiko partez etortzeko, eta goizago etorri eta lasai puestok eta ikustea. Bai, gaztana nola idin antolatzen, oaintxe hemen baserritarrak eta ikusi, oso giro hona dator. Ikusten da euskal giroa eta hori, guk hori bultzatu behar dugu. Baina ez bertakoak bakarrik, kanpotarrak eta euskaldun berriak ere bai, izan ere Maizpideko ikaslekin topo egin dugu. Maizpideren filosofian edo euskara erakusteaz aparte, euskarari dagokion kultura eta murgilduta dauden kultura hori erakustea ere, orduan, gaur aprobetxatuta Ordizian dugun azoka hau, aprobetxatu bertara etorri eta ikusi dezatela euskaraz hitz egiteaz gain zer daukan euskal kulturak. Eta egia esan oso gustura, beraiei asko gustatzen zaien zerbait da, euskaldun zaharrekin hitz egin eta gustuko duten zerbait izaten dugu.
Giro aparta izan da gaurkoan, baina gogoratu asteazkenero baserritarrak garaiko produktuekin izaten direla Ordiziako azokan, zuzeneko salmentan. Ordiziako azokan aipatzekoa da arabara joan den saria Ilarduriako Laleze gaztandegiak irabazi du Ordiziako gazta txapelketa bigarrenez eta 5.000 euroan erosi du erdia Azkueko Gourmet enpresak. Ordizian 51. ardilatxa edo Karrantzako ardiaren esne gordinez hartzainek egindako gaztaren lehiaketa jokatu da. Aurtengoan 57 izan dira lehiaketara aurkeztu diren gaztak. Lehen bost sailkatuetatik 4 gazta ketuak izan dira, eta bakarra ketu gabea. Bada Laleze gaztandegia izan da garaia. Eli Gorrotxategi Beasaindarrak eta Jose Mari Jauregi Lazkaotarra sortu zuten Laleze gaztandegia, eta gaur egun seme-alaben laguntzarekin dihardute hartzaintza eta gaztagintza lanean. San Jose egunean egindako gazta hautatu dute lehiaketarako. Zeune bera Jose Mari da eta egun hartan egin genuen. Kasualidadea. Kasualidadea, baino zegoen oso borobila. Zapore aldetikan, baino niretzat honena tekstura zen. Eta tekstura hori landu egiten zon zapore hori mantentzeko gero. Eta erabaki genuen, zemengatik erabaki genuen ketuta ekartzea, eta bueno, asmatu dugu eta hemen gaude. 2022an ere irabazi zuten lehen saria eta horren bestez datorren urtetik aurrera Kutxaren urrezko garaikurra irabazteko hautaga izango dira. Aramazigu 27 urte Ordiziko azoka eta Ordiziko txapelketa parte hartzen eta jarraituko gara. Ez bakarrik urrezko kutxa lortzeko, baizik bezero asko eta lagun asko ditugu hemen, egun oso pozgarria da eta lagunekin egoteko ere merezi du etortzea. Gustura jaso dute saria eta lagunekin eta familiarekin ospatuko dutela esan dute. Bigarren saria Kortaria gaztandegiak irabazi du eta 3. postua Ondarre gaztandegiarentzat izan da. 4. eta 5. postuak berriz Egozkoeko Loperenak eta Abadiñoko Urien gaztandegiak lortu dituzte. Behin irabazlearen izena jakin bezain lasterren kanta hasi da eta gazta erdia 5.000 euroan erosi du Egoitza Usurbilen duen Komertzial Azkue Gastronomia eta Banaketa enpresak. Jose Marrekena Ordiziarra izan da enpresaren izenean enkantean parte hartu duena, eta Ordiziar bezala ilusio berezia egiten diola azaldu du. Ordiziako gaztaleiak eta beti da berezia eta aurten ere asko gerturatu dira Betialai pilotalekura txapelketa jarraitzera. Gai zaldatuz emakumearen aurkako indarkeriaren epaitegiak hartuko du bere bikotea erasotzeagatik atxilotutako ertzainaren kasua. Gipuzkoako fiskaltzaren eskaera onartu du beraz epaitegiak, naiz eta pasaden urtean bere burua emakume gisa erregistratzeko eskaera egin izan. Lege iruzurra egiaztatzea zaila dela uste bada ere, erregistroan sexua aldatu aurretik ere bikotearen aurkako tratu txarrak bazeudela frogatu nahi dute. Atzo elkartu zen Gasteizen Osakidetzaren mahai sektoriala, legegintzaldi honetako lehen bilera izan da astearte honetakoa eta larrialdi zerbitzuen egoera izan da jorratutako gai nagusietako bat. Osakidetzako zuzendaritza hobekuntzak egitearen aldeko azaldu da, baina proposamen zehatzik egin ez izana egotzi diola sindikatuak.
Asteartean bildu da Osakidetzako mahai sektoriala. Lehenengo aldiz egin dute bilera Lakuako osasun sailaren ordezkapenetik eta besteak beste larrialdi zerbitzuaren egoera izan du hizpide. Bertan, sindikatuek eta alderdi politikoek behin eta berriz salatu dituzte osasun larrialdietako garraio zerbitzuetan izandako akatsak, langile eta koordinazio faltagatik. Elak eta Komisiones Obrerasek adierazitakoaren arabera Osakidetzako zuzendaritza nagusiak larrialdi zerbitzuan hobekuntzak egiteko asmoa adierazi du, baina Elak deitoratu du ez dela proposamen zehatzik egin. Elak adierazi du ezinbestekoa dela kategoria guztietan lan baldintzak hobetzea eta plantilla handitzea. Bai zentro koordinatzailean eta osasun aholkuan zein anbulantzia taldeetan, hauen publifikazioa aldarrikatuz. Komisiones Obrerasek eta UGTek bat egin dute publifikazioa larrialdi zerbitzua hobetzeko urratsa dela babestuz. Osakidetzaren mahai sektorialaren bileran, larunbat eta jaiegun berezietan medikuek ospitalera egindako bisiten ordainsariak eguneratzeko akordioa lortu du Osakidetzak Euskadiko medikuen sindikatuarekin. Gauza korrela, Komisiones Obreras neurri honen kontra agertu da, beste neurri estrukturalekin batera ez baldin badator. Elak ordea neurriak bakarrik Euskadiko medikuen sindikatuaren babesa izan duela adierazi du eta hau ez dela positiboa. Lan zama ezin delako dauden medikuengan jarri, honela zerbitzua gehiago okertuz. Osasun sailarentzat bilera lehendabiziko harremana izan da zuzendaritza berria sindikatuei aurkezteko. Osakidetzak ziurtatu du sindikatuek eskertu egin dutela Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako osasun sistema publikoa kudeatzen duen erakundeko egungo arduradunen jarrera berria. Osakidetzaren egoerari jarraiki lehen arretako mediku falta salatu dute berri zen, dagozkien eta beharrezko dituzten 3 profesionalak berreskuratzeko eskaera berretsi diote Eusko Jaurlaritzari. Abian da Zaldibarko zabortegian gauzatutako hondamendiaren inguruko 3. ikerketa. 2020an zabortegiko 2 langile hil ziren gertaera landuko du beste behin ere Durangoko auzitegiak.
Gaur goizean aurkeztu dute Bilboko Udal Euskaltegien 2024-2025 ikasturteko programa. Bertan izan da Xabi Alo. Euskaltegietan izena emateko kanpaina abian jarri du Bilboko Udalak, euskara non nahi lelopean. Hiriko 17 euskaltegietan matrikulatzera animatu ditu udalak herritarrak eta horretarako aurten berrikuntza moduan 700.000 euroko diru poltsa jarri du herritarren esku euskara ikastezaten. Bilboko Udalak hiriko euskaltegietan matrikulatzera animatu nahi ditu bilbotarrak Bilbo gero eta euskaldunagoa izateko helburuarekin. Hori dela eta euskara non nahi lelopean abiatu du kanpaina Bilboko Udalak. Eta gure helburua zera da, Bilbo gero eta euskaldunagoa izatea. Horretarako, kanpaina honekin nahi duguna da bilbotarrek izena emotea Bilboko euskaltegietan euskara ikasteko. Bai zerotik ikasten direnak, bai euskara gehiago ikasi nahi dutenak, edo hizkuntzan sakondu nahi dutenak ere. Horretarako 17 euskaltegi dituzte eskura bilbotarrek, ordutegi eta maila eskaintza zabalarekin. Euskaltegietatik gonbidapena egin, euskara ikasi nahi duen orori euskaltegietara hurbiltzeko. Inoizko aukerarik zabalena dago eta errestasunik handienak aurten euskara ikasteko. Bilboko Udalak urtero euskara ikasteko ematen duen diru laguntzetan ere berrikuntzak izango dira urten, izan ere 700.000 euroko diru poltsa jarri du Udalak. Orain arte aita eta amei egon dira zuzenduta, bai begiraliei ere eta baita errenta bajuko pertsonei, baina aurton 2024 urtetik aurrera 700.000 euroko poltsa bat jarri dugu euskara ikasteko diru laguntzak emoteko. Beraz, bilbotar guztiek eskatu dezakete diru laguntza. Diru laguntza jaso ahal izateko hainbat baldintza bete beharko dituzte ikasleek, hala nola Bilbon bertan erroldatua egotea eta bertaratzea 160koa izatea gutxienez. Oibarko hainbat familiak ez dute oraindik etxi euren seme-alabek euskaraz ikasteko eskubidearen defentsan. Hala, herri eskolande eredua ezartzeko eskaera erregistratu dute 8 gurasok. Hizkuntza eskubideen behatokiak jakinarazi du ohar batean Oibarko 8 familiak eskaera egin diotela hezkuntza departamentuari D ereduko lerroa zabaltzeko herriko ikastetxean. Ekainean, Oibarko 10 familiak eskaera bat aurkeztu zuten hezkuntza departamentuan. Herrian euskarazko haur eskola bat zabaldu ahal izateko. Oibarko Udalaren babesa zuten familiek eta departamentuak jarritako baldintza administratibo guztiak bete zituzten. Matrikulazio epea asteartzenean, baina Nafarroko gobernuak iragarri zuen ez ziela baimenik eman haur eskola zabaltzeko. Gobernuaren erabakiak haserrea piztu zuen herrian, baina familiek ez dute amore eman. Honen ondorioz, euskarazko aurreskola bat eskatzeaz gain, Gabriel Valentin Casamaior ikastetxe publikoan D ereduko lerro bat zabaldu dezatela ere eskatu dute. Gaur egun Oibarko eskolan ikasgai gisa soilik eskaintzen da euskara, A ereduan, eta G ereduko aurrei ez da hori ere. Eduki guztiak gaztelaniaz jasotzen baitituzte. Hortaz, D ereduko lerro bat ireki ezean, euskarazko irakaskuntza nahi duten familiek zangozan matrikulatu beharko dituzte seme-alabak. Hezkuntza departamentuari eskatu diote gainera ez dezala jarri aitzakirik eta oztoporik Nafarroan euskarazko irakaskuntza zabaltzeko bidean. Hori dela eta, Oibarko familiek eta behatokiak erraztasunak galdegin dizkiote hezkuntza departamentuari, Oibarren euskarazko lerro publiko bat zabaltzeko. Eibarko Egogain zaharretxean lan egiten duten zenbait zaintzaiek ezin izan dute parte hartu lanpostuak egonkortzeko prozesu batean, ezin izan dutelako ziurtatu beren lanposturako behar den funtsezko ezaugarri bat dutenik, euskararen ezagutza. Gipuzkoako Foru Aldundiaren mendekoa da zaharretxe hori. Horren aurkako helegitea aurkeztu dute eta epaiketa egiten ari dira gaur Donostiako epaitegian. Hala, sindikatuak elkarretaratze bat egin du kanpoan, hizkuntza eskakizunen aurkako epaiketa salatzeko eta herritarren hizkuntza eskubideen alde egiteko. Arabako Foru Aldundiak 306.000 euro bideratuko ditu gazteria eta turismoa uztartzeari. Lurralde historiko honetako kuadriek bidaiariak erakartzea izpide duten proiektuak finantzatzeko asmoa dute diru laguntzek.
Arabako Foru Aldundiak 306.000 euroko diru laguntza emango die Arabako kuadrilei turismoa sustatzeko helburua duten proiektuak abiatzeko. Modu honetan, Arabako eskualdeetako erakarpenak ezagutaraztea eta bisitariei eskainitako zerbitzuak hobetzea sustatzea bilatzen du Aldundiak. Se va a financiar, entre otras cosas, la gestión de las oficinas de turismo comarcales de cada cuadrilla, el diseño y la edición de material promocional, la presencia en ferias, el desarrollo de campañas de publicidad, la creación de nuevos productos turísticos, la organización de eventos y la puesta en marcha de iniciativas ligadas a las nuevas tecnologías. Modu honetan, turismo sailak lehentasuna emango die teknologia berriekin lotura duten proiektuei, irisgarritasuna eta jasangarritasuna sustatzen dutenei eta hoteletako eta landa turismo etxeetako okupazioa sasoien araberakoa izan ez dadin laguntzen dutenei. Araialdea eta Gorbeialdea izango dira diru laguntza honetatik gehien jasoko duten eskualdeak. Bakoitzak 55.000 euro hain zuzen. Ainana Arabar Lautadak eta Mendialdeak 53.000 euro inguru jasoko ditu bakoitzak eta Arabar Erriosak 35.000 euro inguru. Nazioartean gaur gaualdean izan da Kamala Harris eta Donald Trumpen arteko debatea. Amerikako Estatu Batuetako presidente hautagaien arteko hizketaldian hainbat gezur plazaratu ditu Trumpek, tartean migratzaileak bizilagunen maskotak jaten dabiltzala. Amerikako Estatu Batuetako hauteskunde presidentzialetarako 50 egun eskasera. Kamala Harris. It's up, good debate. Thank you. Aurrez aurre jarri dira Kamala Harris, presidente gai demokrata, eta Donald Trump hautagai errepublikanoa. Trump urduri agertu omen da debatean, Harrisek lasaiago eutsi dio, eta horrek garaipena eman diola diote adituek. Dena den, biek ala biek eraso pertsonalak erabili dituzte, eta herrialdearen demokraziarentzat arriskua direla leporatu diote elkarri. Inmigrazioaren inguruan hitz egiterakoan bota du Trumpek gezurretako bat. In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening in our country. Eta abortuaren inguruan Trumpek adierazi du, demokraten politiken ondorioz, emakumeek 9 hilabeteko daudela abortatzen dutela eta jaio berriak esekutatzen direla. Debatearen moderatzaileek hori bai, berehala hartu dute hitza, baieztapenak gezurtatzeko. Bien bitartean Taylor Swiftek Kamala Harrisen alde egingo du azaroaren 5 hauteskunde presidentzialetan. Edmundo González Venezuelako presidente gisa onartu du Espainiako diputatuen kongresuak. PPek aurkeztutako legez besteko proposamenak aldeko 177 boto, kontrako 174 eta abstentzio bat izan ditu. Hala ere ez du ondorio praktiko edo juridikorik. EAJak alde bozkatu du. Alderdiaren ustez proposamen hori ez babestea Nicolas Maduroren garaipena onartzea litzatekeelako. Badator Gipuzkoako bertsolari txapelketa. Asteburu honetan irailaren 14 eta 15ean jokatuko dira lehen bisaioak eta txapelketaren nondik norako ez hitz egiteko gaurkoan gurekin dugu Beñat Azaldegi Lakuntza Gipuzkoako bertsozale elkarteko sustapen eragilea. Ongi etorri Beñat. Kaixo, txaldeon, mila esker gonbidagatik. Bai, zuri, 4 urtetik behin ospatzen duzuen ekitaldia da Gipuzkoako bertso txapelketa, naiz eta oraingoan 5 urte pasa diren. 5 urte ez dira gutxi, txapelketari begira, gogotsu zaudete? Bai, zuk esan dezun bezala, 5 urte bada nahikoa, pentsa mundua zenbat aldatu dan ordutik, eta bertsolaritza mundu txiki hau ere aldatu zaigu asko ordutik. Pandemian eraginez izandako urtebeteko atzerapenarekin gatoz, eta noski bai, 5 urte eta gero arrankatzeko gogoarekin eta horren beste lan egin da gero hasteko gogoarekin ere bai. Bai, txapelketaren lehen bisaioak hasi aurretik sailkapen fase bat igaro dute bertsolariek, nolakoa izan da sailkapen fase hau? Ba, oso ederra, eta guain denbora eta pixkat udarako geldialditxoaren ondoren egiten dugun balorazioa oso ona da. 20 saio izan zian,
apirilean 25 hasi eta ekainaren 2, eta bertan 74 bertsolari parte hartu zuten, orain hasiko den txapelketako 34 sarrera lortzeko asmoz. 2 fasetan eta 2 txandatan egin genituen saioak, eta aurre esan bezala oso arrakastatua izan zen, jende asko, entzule asko eta entzuleak bertso gozea baduela erakutsi zuelako, bertso gintzaldetik eta bertso maialdetik oso saio interesantiak atera zialako, eta bestetik, guri ere pistatxo batzuk eman dizkigulako udazkenak zerrekarri dezakeen, eta alde hortatik oso arrakastatxoa eta oso polita izan zen guretzat ere. Bai, beste ben beraz, goi mailako bertsolariak izango ditugu holtza gainean, zenbat bertsolari izango dira orduan guztira? 48 parte hartuko dute irailetik abendurako txapelketan. Aurreiz aipatu ditudan 34ak, horiek esan bezala da berriko sailkapen fasean lortu zuten beren txartela, eta 2019ko txapelketako final aurrekoetara iritsi ziren 18 bertsolarik txapelketara zuzenean sailkatzeko txartela zutenez, 14, horietatik 14 eman dute aurtengorako izena, beraz 34 aurre sailkatuta zeuden 14ak, izango ditugu guain irailetik aurrera bertsolari txapelketan. Aurpegi zaharrak izango ditugu oraingoan ere, baina aurpegi berriak ere izango dira? Bai, aurpegi berri desente, esan bezala 5 urte eta gero panorama aldatzen da, eta Gipuzko ez da horren eszepzio bat izan, ez? Bai aurpegi ezagunak edo mantentzen direla, orain pantailan ikusten dugun Beña Gaztelumendiren kasua den bezala, baina esan bezala, nik hiru taldetxotan edo 3 profil ezberdin banatuko nituzke txapelketaren, bertsolariak edo bereizteko batetik, aurten lehen txapelketa dutenen txanda da, eta batzuk sailkatu dira txapelketarako, ondoren badago taldetxo bat txapelketetan eta badauena bere eskarmentua, eta 2, 3 edo 4 aldiz parte hartu dutena da, eta horiek jarraituko dute, eta horiek badaute eskarmentua eta sena, eta ondoren dago, finalera edo ere sailkatu diren horien taldetxoa edo, eta 3 talde horietan bereiztuko nituzke pixka bat. Noski, 3 talde horien barruan ere azpitalde asko daude, estilo ezberdin asko daude, eta hori oso aberasgarria guretzat. Oso aberasgarria izango da baita ere, aurretik duguna, hala ere, profil mota ezberdin hauetan, nola ikusi dituzu bertsolariak? Barkatu ziut entzun azken... Nola ikusi dituzu bertsolari hauek, nahiz eta profil desberdinak izan, nola ikusi dituzu bertsolariak sailkapen fasean? Aurrez esan bezala, saioak oso maila honekoak atera ziren, eta aipatu beharra dagoena da, jada udaberritik sailkapena lortu duten bertsolariek 2 saio egin behar izan dituztela, eta 2 saio horietan saio txukunak ere egin behar izan dituztela, ondoren oraingo udazkeneko txapelketara sailkatzeko. Beraz, uste dugu, udaberriak eman dizkigun pistatxo batzuk, bertsolari hauek udazkenean egin zezaketenaz. Noski, orain udazkenean itxaroten ari zaizkienak ere aurrez final aurrekoetan egondako bertsolaria dira, eta horiek ere izango dute beren zer esana. Baina, esan bezala, udaberriko fasearekin oso gustora gatu ginen bertsogintza arlotik, saioak oso maila honekoak atera zirelako, eta datozen bertsolariak, sarritan gaina gazteak direnak, oso maila honean eta publikoa ondo pasatu arazteko asmoz iritsi zirelako, eta horrekin oso asmo honez eta esperantzatsu gaude. Gipuzkoako bertsolari txapelketa bezalako ekitaldiak bertsolaritzaren ekosisteman beharrezkoak direla uste duzu? Bai, nik uste dut txapelketak energia asko mugitzen duela objetiboki. Ez dira azken helburua eta ez dira beharrezkoa den edo ez, baina da energia asko mugitzen duela, jende asko mugitzen duela, bertso eskolak aktibatzen dituela, iruditzen zait bertsolari ere beren alderik onena bilatzeko edo lortzeko ematen diela motivazio plus bat, urte osoan ere bertsolaritzarekin horren lotua ez dagoen jendea
hurbildu dezakela uste dute txapelketak, eta horrek ematen dio bere garrantzia txapelketari noski. Eta kasu honetan gainera iruditzen zait 5 urteren ondorek Gipuzkoak behar zuela eta Gipuzkoan bat zegoelako setxo bat horlako txapelketa baterako. Bai, gainera herria bertsolaritzara ere gerturatzen laguntzen du, ezta? Bai, eta herriko saioetan hori ikusten ari gara. Orain arte laguntza handi eduki dugu herriko eragileekin eta batez ere herriko bertso eskolekin elkarlanean aritzeko aukera izan dugu. Udaberrian oso ondo joan zen elkarlan hori, guretzako ezinbestekoa da. Hori esan beharra dago eta hori bai dela egin edo ez egitearen arrazoia. Eta orain arte erreza izan da, eta hemendik aurrera ere espero dugu elkarlan horrek jarraitzea. Eta herrian mugimendu bat sortzea beti da positiboa guretzat esfera ezberdinetan, ez? Aurrez aipatutako bertso eskolatik hasita eta udalarekin bukatu arte, ez? Eta tartean dago bertsozalea, saioa ikustera joango den jendea eta bestelako jende ezberdina ere. Bai, gainera, tamaina honetako ekitaldia egitea ez da lan erraza izango inondik inora ere. Nolako ibilbidea izan duzue 5 urte hauetan bertsozale elkartetik txapelketa hasi aurretik? Bueno, zuk esan bezala oso saio, txapelketan bertan ere oso eredu ezberdinetako saioak antolatuko ditugu. Oso herri txikietan eta oso areto txikietan jokatutako sailkapen faseko saioetatik hasi eta ilunben sartzen diren 6.000-7.000 pertsonetan. Beraz, oso mota ezberdinetako eta oso moldagarriak izan behar dira txapelketako saioak ere. Orain hemen udazkenean toka ez ezkigunak 16 saio izango dira, eta horietan aipatzea, komeniagarria da edo, 4 fase ezberdin izango dira. 8renak eta 4ordenak lehenik 12 saiotan banatuta aretoetan jokatuko dira, ohiko aretoetan, eta horiek gutxi gora bera, 300 pertsonatik 600 pertsona bitarterako edukiera izaten dute, eta gero final aurrekoak eta finalak jada kiroldegi, frontoi, naiz, Donostia arenan osatzen ditugu, eta perfilei dagokionez oso saio ezberdinak ateratzen dira, zauden tokiaren arabera. Beraz, bi estiloko saioak egingo ditugu txapelketan, batetik ohiko aretoetan, zinemetan, eta normalen herria handi xamarrak izaten dira jada, txapelketako saioa jokatzen ditugunak, eta ondoren, Zarautz, Oiartzun, Arrasate eta Donostiko saioak kiroldegi frontoi naiz, Donostiko zezen plazan izango dira. Beraz, bai, perfil ezberdinak eta era guztitarikoak izan ditugu. Behin sailkapen fasea eginda, txapelketari ekingo diozue esan bezala, eta jakitera eman duzunez, lehenera aipatu duzu, ilunbe, Donostiako ilunbe. Izan ere, bertan izango baita finala, abenduaren 14an, eta aurretik 3 hilabeteko epean ospatuko da beraz txapelketa, zenbat bertsolari zelkatuko dira, baina finalera? Finala izango da, 8 bertsolari osatuta jokatuko den saio bakarra. Saio guztiak, orain artekoak 6 bertsolarikoak izan dira eta izango dira finala bitarte, eta finalean 8 bertsolarik kantatuko dute. 3 final aurrekoak irabaziko dituzten 3 bertsolariak, ateratzen duten puntuazioa edozein dela ere, eta ondoren puntuz, puntuazio gehien pilatzen duten gainerako 5 bertsolariak sailkatuko dira. Beraz hori, final aurrekoetan sailkatzen diren 18 bertsolaritatik 8 sailkatuko dira azkenean abenduaren 14ko finalera. Beraz, asteburu honetan izango diren 2 saioetako irabazleak final laurdenetara sailkatuko dira zuzenean. Bertsolari begira, hasiera batean, larun bat honetan, hilaren 14an, Urretxun ospatuko duzue, nor izango dugu bertxotan lehen saio honetan? Erronka pixka bat jarri, Andoni Rekondo Hernaniarra izango dugu, Jon Gurrutxaga Azpeitiarra, Antxon Aizpurua Debarra ere bertan izango da, Mikel Iturriotz Urretxuarra, herrian arituko da bertxotan, Anezuazu Bizkar Arrasatearra, eta Unai Mendizabal, Zizurkildarra izango ditugu bertxotan.
lehen aipatu bezala, 6 horietatik 5 udaberriko fasetik datoz, eta azkeneko zaipatu da, Unai Mendizabal zizurkildarra zuzenean sailkatu zen 2019ko edizioan, eta bertan izango da, aurten bere txapelketako estreineko saioa eginez. Saio interesgarria, saio oso politateko zeigu lehen atea irikitzeko txapelketari. Bai, gainera bertsolari profesionalak izango ditugu beste behin holtza gainean, eta gainera igandean ere beste 6 bertsolari izango dira bertxotan, kasu honetan Lasarte horian, ez dizut erronka, jakingo duzkoagian zeintzuk izango diren holtza gainean, baina bestela ere, zuen webgunean ere ikusteko aukera izango da, ean horre izango ote den bertxotan. Bai, gure bertxosarrak.eusen gure sarrera guztiak erosgai daude fase guztietarako, eta bestalde bertxozale.eus eta gure webgunean eta gure sare sozialetan, egunkarietan eta alik eta edapen eta komunikazio saiakera handiena egiten ari gara, eta bai, digitalki eta badituzue txapelketaz eta informatzeko hainbat bide. Bai, ez da erresa, 7 saio izango dira final 8renetan, eta ez pentsa, ez da erresa guztiak buruz ikastea, bukaeran seguru asko ikasiko ditugun arren. Online erosi izango dira sarrerak, eta saio hauek ikusteko aukera ere izango da webgunean? Lehen faseak ez. Lehen faseen ondoren bai guk, ohikoa duguneran gure atarietan eta batez ere bertsoa.eus gure atari digitalean bertsoaldi aukeratu batzuk gutxienez jarriko ditugu, baina lehen faseak ikusteko bertara joatea izango da honena. Zuk esan bezala, nik esan bezala bertsosarrerak.eus plataforman erosgai daude jada sarrerak, joan nahi duen entzule ororentzako irekita, eta aipatu bertan ere salduko ditugulea egunean bertan sarrerak, baldin eta aurretik bukatzen ez badira. Ondoren, final aurrekoetan eta finalean izango da, saioak ikusteko aukera izango da, beste formatu batzuetan ja. Bai, eskaintza zabala izango duzue beraz aurtengo edizioan. Azkenik, ezin dugu aipatu gabe utzi urteurren berezia dela urtengoa, ezta? Bai, aurtengo txapelketa, urteurren pare-pare etorri zaigun urteurren baten pean ari gea pixkat horrazten edo, aurten 50 urte dira lehen aurren bertso eskola sortu zena, Almenen, eta pare-pare etorri zaigun urteurrena da, eta nahi genuen nolabait, gure omenalditxoa egin edo orain dela 50 urte lehen aurren bertso eskola sortu zuten hoiei beraiek transmititu bere garaian, transmititu zituzten baloreak gaur egunera ere etortzen direlako, alegia hauek garrantzia handia emate zioten talde lanari, garrantzia handia emate zioten bertsolaritzaren transmisioari, eta gaur egungo txapelketak ere ez dira ulertzen hori gabe. Aurten esate baterako guk bertso eskolekin dugun elkarlana hilala bizikoa da txapelketan antolatzeko. Edo aurten bertxotan ari diren bertsolari ia guztia bertso eskolatik pasatu dira, edo talde teknikoetan ari diren pertsona guztia bertso eskolatik, edo transmisio horren mundutik datoz. Beraz, aurten tokatu zaigu, pare-parean urteurren hori eta horren baitan, eta beraiek emandako balore horiekin ari gea lanean. Hau kontuan izanik bada azpimarratu nahiko zenukeen punturik Gipuzkoako bertsolari txapelketari begira? Ez, hori, aurrez aipaturikoa, gogotsu gaudela hasteko azken berrikuntza gisa edo, eta pixka bat hori litzateke berrikuntza bestera formatu aldetik eta nahiko berdintxua txapelketa, aurten 25 urte azpiko bertsolari onenari saria emango zaio, finalean. 10 bertsolari ira 25 urte azpikoak udazkeneko txapelketa honetan, udaberrian bestela hainbat bertsolari gehiagok ere parte hartu zuten, baina bertso eskolekin eta elkarlanen ari garela eta aurren bertso eskola horietako sortzaileek gazteekin lan egiteko zuten grina eta aprobetxatuz, iruditu zaigu, ondo etortzen dela sari hau,
motibagarria izan daitekela etorkizuneko bertsolarientzat eta hori, 25 urte azpiko bertsolari honenari saria emango zaio finale egunean. Finalera sailkatzen bada edo ez. Bertsolari honena iritsi den tokira arte iritsiko da eta arek saria izango du. Sari berri batekin eta urte hurren bereziarekin hasiko duzue orduan txapelketa. Esan bezala, urretxun izango du lehen saioa txapelketak, irailaren 14an, Lasarte Orian jokatuko da bigarrena, irailaren 15ean, eta bisaiotako sarrerak salgai daude bertso-sarrerak.eus atarian. Esker mila Beñat Gipuzkoako Bertsozale Elkarteko sustapenera gehia. Mila esker, gonbidapenagatik eta nahi zuen arte. Zinema gomendio ugarirekin dator gaurkoan gure kolaboratzaile Alain Rekondo, aurrera Alain. Kaixo. Denboraldiko bigarrengo saio hontan, azkeneko astetan egon diran bai zinema munduan, bai telesail munduan, bi festival desberdin repasatuko ditugu, bertan sarituak izan diren lanak eta horiekin batea gomendio desberdinak. Lehenengoa eta arrakasta edo fama handina duena, Veneziako film festivala izango zen, denboraldi edo sari denboraldi hontan lehenengo festivala bezala aipatzen dena, eta bere sari banaketa barrean desberdin batzuk edo garrantzitsuenak repasatuko ditugu. Nola ez, film hobenaren saria aipatuko dugu lehenengo kasuan, Urrezko Lehoia bezala banatzen den saria, kasu honetan Pedro Almodóvarren azkeneko filmari banatua izan dena. Kasu honetan The Room Next Door deitzen da filma, lehenengo aldiz Pedro Almodóvarrek ingelesez zuzendutako filma dana, eta La habitación de al lado bezala itzuliko dana gaztelerera. Urte askotan zehar esan da nola Europan Pedro Almodóvar eta bere lanak nominatuta edo egon diran askotan, baina inoiz ez duela irabazi sari handi bat, eta agian kasu honetan justizia pixkat egiten da bere lanari. Kasu honetan atzerriko antzezlekin egiten du lana, eta pelikula honek kontatzen digu historia bi emakume bikote dianak, eta horietako bat gaixotasun terminal bat duena, eta erabakitzen duena bere bizia azkain egitea, eta horren inguruko borroka, sari banaketan momentuan Pedro Almodóvarrek eman zuen hitzaldia arrakasta edo reperkusio handia izan du eta benetan ikustekoa. Aldi hongo geha estreinaldira eta gaztemozko filma dugu. Zilarrezko Lehoia zuzendari hobenena Bradley Cooper amerikarrari eman zaio The Brutalist filmarekin. Badirudi festivaleko film handia hau izan dena, reperkusio handia eduki duena, 4 orduko filma eta odisea handi bat kontatzen duna. Irakurri duten kritika guztiak oso ondo jartzen dute filma, eta benetan adi barko gera estreinura. Kasu honetan Adrien Brody da protagonista, eta Hungariatik datorren arkitekto baten historia kontatzen digu, eta bere odisea Amerikako herrialdera behaiatzen duenean, bertan lan desberdinak egitera. Adi hongo geha, zuzendari honen 3. filma dena, bere filmografia pixketa repasatu nahi duena, Vox Lux filma izan zen aurreko filma, eta bere estreinuko lana, The Childhood of a Leader izan zena, El nacimiento de un líder bezala itzulitakoa, pixkat nazismoaren inguruan edo dijoan filma, eta benetan oso gomendagarria dena. Beraz, The Brutalist honi, adi barko gera. Bestalde batetik, gidoi hobena Sigoaki brasildarrari banatu zaio, bertan historia real bat kontatzen duna, bertako diktadura, 70ko hamarkadan bizitako diktaduran Brasilen, zelan ezkertiar aldeko politiko bat desagertu egin zena, eta bere semeak idatzitako liburua oinarri bezala film hau egoiztu dute, eta bi gidoilariak saria irabazi dute, badirudi historia oso interesgarria dena, eta baita ere adiongo geha. Antzezle lanetan emakumezko antzezlan hobena Nicole Kidmani banatu zaio, Baby Girl filmarengatik, eta gizonezkotan Vincent Lindon frantziko aktoreari, benetan saria ilusio egiten ditena, iruzaite aktore oso handia dana, eta inoiz saritua izan, eta adibidez Titane bere
aurreko filma, inorrek ikusi gabe duena, benetan aipagarria irizten filma, oso arrisku handia hartzen duena, eta aktorioaren Vincent Lindonen lana, benetan ikusgarria dena, bertan gomendio bat. Eta telesail mundura junda, Emmy sariak aurten, bi txanda desberdinetan banatuak izan dira, aurreko astean sari teknikoak banatu ziren, eta irailak 15ean sari nagusiak banatuko dira. Baina, sari tekniko horietan, batez ere, vestuario edo imagine aldeko, fotografia aldeko sariak banatu dira, bi irabazle nagusien dira. Alde batetik DPR-en 3. denboraldia, gure aurreko saioan komendatu genuen telesaia, inorrek ez badio aukera eman, errepikatzen dugu gomendio hori, ze benetan asko merezi duen telesaia da, DPR telesaia 3 denboraldi duena, eta 9 sari irabazi dituena, eta 14 sariekin Shogun telesaia izan da irabazle handia. Sky Show kateak ekoiztutakoa, eta okeraz banago Disney Plus dagoela eskuragarri, eta Japonen kokatutako telesaia, 17. mendean, eta bertako gatazka feudal desberdineko historia kontatzen digun telesaia. Ordu bateko 10 kapituluko telesaia da, eta batez ere destakatzeko iruditzen zait bertako ambientazioa, eta zelan telesaia ikusten ari zarela, benetan sentitzen duzu bertako istorioa bizitzen ari zarena, ez? Eta askotan bai telesail bat edo bai zinea, mundu honek ematen digun aukera hori, historia desberdinak eta inoiz bizi ez ditugun bizitzak bizitzeko, modu batera aukera hori, benetan ondo eramaten duna aurrera telesail hau. Beraz, Shogun irabazle nagusia Emmytan, eta inorrek ez badu kontrolatuta, bertan beste gomendio hori. No segi. Besterik ez gure aldetik 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzue informazioa zabaldu nahi izanez. Gero ondo izan eta bihar arte. Thank you.